etorri zera? Bai, nabarmentzeko asmoekin hori argi dago, baina bueno, ez dakit, sentsazio pixka arraroak izan diaztean zehar, nekea kolpera etorri da. Baina bueno, azkenan burua izaten da askotan horren ardura dunez, eta espero bihar etxean korritzen eta holako ibilbide eder batekin gogoak ateratzea eta bueno, bukaeraino borrokan egotea. Mundu guztiak Ebenepur hartzen du favoritotzat, zuk nola ikusten duzu? Bai, bueno, Suitzatik pentsatzen dut ez dabela lehiatu, baina bueno, edozelan bera bi aldiz irabazle berton, karrerari neurri hartuta degotzo, eta bueno, nik be favorito nagusi bezala ikustu dut. Aldaketa txiki bat egon debilbidean, nolako kasterketa izango dela uste duzu? Bueno, nik uste formato interesgarria dela, azkenengo igoera motz horiek bueno, azken zatian sartzea eta pixka konzentratzea zailtasun hori eta bueno, lehenengo pasadatik adi egon beharko da, murgilko gain horretan, ze bueno, movimentuak urrutitik ikusi dugu aurreko urteetan eta ja ordurako 200 kilometro ingurukin zaila da, esfortzuak ondo kalkulatzea eta batek tarteain eskero, gero kostatzen da atzera bueltatzea. Baina erreratzen bizit bat, bale? Bueno, Pello, vienes a hacer un gran